Kaixo, oraingoan Moodleko kalifikazioak antolatzen ikasiko dugu. Eta antolatuko ditugu konpetentziak. Lehenik, komeni zaigu gure konpetentziak antolatzea ebaluazioka eta konpetentzia horiek ebaluatzeko ze jarduera edo ze evidentzia, ze tresna erabiliko ditugun zehaztea urte guztirako. Txantilioi hau betetzen dugu ikastetxean, konpetentzia espezifiko bakoitza, ze tresnarekin ebaluatuko dugun, eta ze portzentai balioko duen bakoitzak gure azken notarak. Hemen zehazten dira ebaluazio irizpideak, baina guk egin dugu planifikazio sinpleago bat. Ebaluazio irizpideak ez ditugu zehaztuko, konpetentziak bakarrik zehaztuko ditugu, eta lotuko ditugu jarduerekin. Moodlen jarriko dizkiegun jarduerekin. Dauzkagu hemen konpetentzia espezifikoak, ikasgaikoak, eta antolatu ditugu. Ebaluazioka zein konpetentzia espezifiko landuko ditugun. Ebaluazio guztietan ez dira lantzen konpetentzia espezifiko guztiak. Ordun, ze jakintza eta zein kompetentzia landu behar ditugun kontuan eukita, eta zein ebaluazio irizpide landuko ditugun, ebaluatzeko antolatu ditugu jarduerak. Ikasturte osoko jarduerak. Konpetentzia hau lantzeko planteatu ditut 2 jarduera. Eta horrela, pixkanan konpetentzia bakoitza. Eta pisua eman da. Badaukat planifikazio osoa, ikastaroan nagoela zeregin batzuk eta jarduera batzuk antolatu ditut, baino oraindik gutxi. Agian hobe da, hasieratik egitura egitea. Ikastaroan nagoela joango naiz kalifikazioak, eta hemen dauzkat orain arteko jardueren kalifikazioa. Baina joango naiz egitura egitera. Kalifikatzaile txostena, joango naiz. Kalifikazio liburuaren ezarpenak. Eta hemen agertzen zaizkit orain arte dauzkadan jarduerak. Baina ez daude sailkatuta. Sailkatzen hasiko naiz, eta hauek egingo ditut kategorien bidez. Gehitu kategoria eta lehenik ebaluazioka. Balioak emateko jarriko dut kalifikazio batez besteko ponderatua. Nik emateko pisuak. Hemen jarriko dut 10-etik eta gorde aldaketak. Ikusten duzue, agertu zaidala, hemen karpetatxo bat. Hau egingo dut ebaluazio guztiekin. Ebaluazioak antolatu ditut, eta ebaluazio bakoitzeko karpeta bat moduan dago. Joaten naiz orain kalifikatzaile txostena, hemen agertzen zaizkit, lehendik nauzkan jarduera batzuk, eta hemen 3 zutabe ebaluazio bakoitzeko. Jarraituko dut egitura egiten. Noa berriro kalifikazio liburuaren ezarpenak, eta orain ikusi behar dut lehenengo ebaluazio honetan zein konpetentzia espezifiko landuko ditudan. Joango naiz, lehenengo konpetentzia, gehituko dut kategoria bat, konpetentzia itxatziko dut, eta hemen gogoratu beti kalifikazio bataz besteko ponderatua, gero pisua jartzeko. 10-etik eta hau importantea. Gaizki jarri dut, gorde aldaketak, eta ikusten duzue lehenengo konpetentzia dagoela lehenengo ebaluazioaren barnean. Eta horrela, joango naiz, lehenengo ebaluazioan ebaluatu eta kalifikatu behar ditudan konpetentziak sartzen. Sartu ditut lehenengo ebaluazioko konpetentzia guztiak, eta hemen bakoitza karpeta bat bezala da. Joango naiz bigarren ebaluaziokoak sartzera.
hemen lehenik beti ikastaroaren maila ateratzen da, ikastaro osoarena. Baina nik orain sartu behar dut bigarren ebaluazioan. Bigarren ebaluazioaren kategorian sartuko dut, bigarren ebaluazioan landu behar dudan kompetentzia hori. Eta horrela, beste guztiak. Gorde aldaketak. Listo, lehenengo ebaluazioa eta bigarrena antolatu ditut kompetentziak. Baina orain, kompetentzia hau lantzeko zein jarduerak balio izan didan zehaztu behar dut. Hortarako, joango naiz kalifikazio txostenera. Eta hemen ikusten duzue nola agertzen den lehenengo ebaluazioan landuko ditudan kompetentziak eta lehenengo ebaluazioko azken nota. Bigarrengoan berdina. Ondo, orain hau egin ezake lehenengo ebaluazioa egin eta gero ja bigarrengoan tokatzen dena. Lehenengo ebaluazioarekin hasita. Edo kurso hasieran ikasturte osoko egiturai. Orain egitura handi xamarra da, baina lehenengo ebaluazioa bukatzen dudanean honi ematen badiot, minus honi ikusten da biltzen dela, bakarrik ikusten da azken nota. Eta bigarren ebaluazioan lan egingo nuke bigarren ebaluazioko egiturarekin. Hau, lehendik eginda daukadan jarduera hau sartu behar dut lehenengo ebaluazioan. Eta dagokio jarduera 3 dagokio bigarren kompetentziari. Sartuko nuke lehenengo ebaluazioko bigarren kompetentzian. Horrek emango dit balioa. Nola egiten dut hori? Joango naiz. Kalifikazio liburuaren ezarpenetara, eta hau egin dezaket bi modutara. Gezitxo honekin eraman dezaket nahi dudan lekura. Ikusten duzue, ateratzen zaidala, nora nahi dut bigarren lehenengo ebaluazioko bigarren kompetentziara. Eta hau hemen dagoia. Beste modu bat ere badago. Aukeratzen baditut, bi hauek adibidez, batera, mugitu nezazke modu honetara. Mugitu aukeratutako elementuak eta nahi dudan lekura mugitu nezazke. Kasu honetan, nahi dut. Hau, mugitzea bigarren kompetentziara. Gorde aldaketak eta joan zait bigarren kompetentziara. Hau 3. ebaluaziokoa da, beraz 3. ebaluazioa ere sortuko dut eta horrela egitura guztia daukat. Dena den, 3. ebaluazioari deitu dezake azkena. Edo, nahi baduzue, ez baduzue jarraia egiten, horrela utzi daiteke. Baina jarraia egiten baduzue, azkena jarriko nioke. Banoa egitera, azkena ere. Egitura guztia egin dut, eta hemen solte daukadan jarduera hau, eramango dut, 3. ebaluazio edo azken ebaluazioko bigarren kompetentziara. Eraman behar dut, bigarren kompetentziara. Aukeratu dut, eta esango diot, ona eramateko. Gorde aldaketak, baina nola egiten dugu guk jarduera bat, edo zeregin bat, sortzen dugunean, gure egituran kokatzen joan. Ikastaroan nagoela, bigarren gaian sortuko dut zeregin bat. Izena emango diot, ja antolatuta daukadana. Datak zehaztu. Eta hemen, kalifikazioetan, importantea. 10etik eta kategoria.
Non sartu behar dut nik hau? Esan dugu, lehenengo kompetentzian, lehenengo ebaluazioan. Sortu zait zeregina, eta orain joaten banaiz. Kalifikazioak, ikusten duzue hemen lehenengo ebaluazioan, lehenengo kompetentziaren karpetaren barruan daukadala orain sortu dudan jarduera edo zeregina. Lehenengo ebaluazioko jarduera guztiak sartzen joango naiz. Eta azkena egingo dut, joango naiz ona, hauxe. Eta K5 lotuko. Bueno, osatu dut guztia, noa ikustera nola gelditu den. Egitura oso handia gelditu zait, baina ikusten duzue dauzkadala lehenengo ebaluazioa eta bigarren ebaluazioa ezkutuan. Azkena dauzkat kompetentzia hauek, baino beste bat gehitu nahi diot. Jarreraren zutabe bat eskuz sartzeko gehituko diot. Nola egiten dut hori? Kalifikazio liburuen ezarpenak, gehitu kalifikazio elementua. Non sartu nahi dut? Hemen. Ikusten da, hemen daukadala jarrera orain sortutakoa. Joaten banaiz. Txostenera, jarrera. Eta hemen eskuz jarri nezakenik kalifikazioa. Demagun, kalifikatu ditudala jarduera guztiak, baina nik eskuz egin dut, trampa egin dut, hau da, hemen aldatu ditut, gu joaten bagara edizio moduan jartzen badugu, hemen daukat aukera, nota jartzeko, kalifikazioa jartzeko. Bale, guztia, hirugarren ebaluazio guztia kalifikatu dut, eta hemen ateratzen zaizkit, bataz bestekoak, baino pentsa nik nahi dudala pisu ezberdina eman. Lehena antolatuta daukadon hontan, ikusten duzue, lehenengo ebaluazioan, nola egin dudan, eta hirugarrenean nago orain. Hirugarren ebaluazioan, lehenengo kompetentziari 20 eman diot, bigarrengoari 20, 50 eta 10. Egingo ditudana da ponderazio hauek jarri. Joan behar naiz, ezarpenetara, kalifikazio liburuaren ezarpen. Eta hemen, joaten ba naiz. Hirugarren ebaluaziora, esan dugu, lehenengo kompetentzia, 20 dela, bigarrena 20, hirugarrena 50, eta jarduera bakoitzak ere dauka ponderatzeko modua. 30 eta 70. Gorde aldaketak, hemen ikusten duzue arazo badaukadala. Fijatzen bazarete, lehenengo ebaluazioko jarduera hauek ezin dira ponderatu. Zerbait gaizki egin dudalako da. Hau da, ponderatzeko modua gaizki jarri dut. Joaten ba naiz ediziora, ezarpenak, eta hemen ez dut jarri ondo. Kalifikazio bataz besteko ponderatu simplea, eta izan behar du ponderatua. Gorde aldaketak, eta orain bai ponderatu nezake. Nahi dudan bezala. Joango naiz txostenera, eta bakoitzari bere pixua eman diot, eta hau
biltzen badut, ateratzen zait, emaitza nik jarri ditudan ponderazioek. Azken 3 hilabetekoa edo azkenekoa. Zer gerta daiteke? Hemen ez daude 3. hilabete honetan, 3. ebaluazioan, ez daude kompetentzia guztiak. Ni nahiko banu, hemen falta den kompetentzi bat. Adibidez, kompetentzia espezifikoa, K1, K2 dago, 3 eta 4 ez daude. Bueno, ni bukaerako nota jarri nahiko banu, egin beharko nuke lehenengotik 3 eraman azkenera. Eta bigarrengotik 4. kompetentzia eramango nuke azkenera. Eramateko lehen ikusi dugun bezala, joan beharko gara kalifikazio liburura, eta hau eraman nezake, baina hau ja egin beharko nuke kurtsoaren amaieran, eraman beharko nuke 3. nahi dudan lekura. Hemen txejarriko nuke. Ba, listo. Ikusi dugu nola antolatu kalifikazioak, ebaluazioka, ebaluazio bakoitzean landu ditugun kompetentziak, kompetentziak lantzeko erabili ditugun tresnak, kompetentziak ebaluatzeko, bakoitzari eman diogu balio ezberdin bat, ponderatu ditugu, eta horrela joan gara, ateratzen, ikasturte osoko kalifikazioak. Eta hemen dauzkagu, ebaluazioka, ni nahiko banu. Adibidez, lehenengo ebaluazioko kompetentzia honen kalifikazioa jakin, hau izango litzake, eta hau beste nota kudeatzeko beste programa batera edo, eramango nuke, hemen atera zaidan nota hau. Eta horrela, kompetentzia guztiekin. Eta nota orokorra ere, ebaluazioarena, agertzen zaigu, ikusi dugun bezala, hementxe. Hemen ateratzen den nota, izango da, landu ditugun kompetentzia guztien, bataz bestekoa guk emandako ponderazioare. Bueno, nahiko komplikatua da, baina behin hartu ezkero, baliogarria izan daiteke noten edo kalifikazioen antolamentu hau. Espero dut, zerbait ikasi izana. Agur!